Hemen gara berriro, trafiko saileko garraio kudeaketarako zentroan zuei laguntzeko. Trafiko zalantzak argitu eta gidarien arteko arazoei irtenbideak ematen saiatzen da zerbitzu hau. Norberaren autoa partekatzeari buruz hitz egingo dugu gaur. Autoa partekatzea ondo dago, ondokoari mesede bat egiteaz gain norberak ere etekina lortzen baitu. Dirua aurreztu dezake, gutxiago kutsatzen du. Bergarako txominek aintzat hartu du itun berrian agertzen den samariar onaren pasartea. Eta samariar onaren bideari jarraituz autoa utzi zion aurreko batean Jose Ramoni, bere kuñatuari. Jose Ramonek ez du autorik eta Zumarrako Santa Lutziko feriara joan nahi zuela eta autoa eskatu zion txomini eta noski txominek utzi egin zion. Claro, normala. Jose Ramon, Santa Lutzitara joateko autoa eskatzea ondo da, Jose Ramon. Baina, claro, dena esan behar da. Ezin da informazioa izkutatu, Jose Ramon. Santa Lutzitara zertara eta norekin joan behar zenuen. Claro. Hori, ez zenion esan koñatu beti. Eta, claro, txomin asarritu eginda. Zergatik, ez zeniolako informazio guztia eman. Informazio faltaren etik. Ikus ditzagun Jose Ramonen irudiak Zumarragako bidean txominen autoarekin. Eta Jose Ramonek txomini esan etziona ikusiko dugu. Ikuston. Hor dugu, Jose Ramon, txominen autoan, Antzugolatik pasatzen, Basalde auzotik gertu. Justu, Zaplazeko baselirezala iritsi baino lehen. Jose Ramon aurrekoa da. Bai, noski. Volantea uste nahi dena. Eta atzekoa bere koñatuari izkutatu dion informazioa. Pantxineta izeneko beia. Bai, Jose Ramon pantxineta saltzera doa Zumarragara. Eta, klaro, pesako autobusetan ez dioten ez beia eramaten uzten, bere koñatuaren autoan eramatea erabaki du. Claro. Eta beiari segurtasun uala jarri gabe gaina. Zinturuike jarri gabe. Ai. Jose Ramon. Jose Ramon, txomin, asarre dago zurekin. Autoa eskatzen denean. Autoa zertarako erabili behar duzun esan behar da. Claro. Mezu bat dugu zuretzat, txominen partez. Ordoa. Jose Ramon. A ber, nola esan. Iaiz, kakazu zikin askarria. Jose Ramon, irini gabeko buru pastelerdu aizi, pepelerdo kirtena, lumai gabeko olio bustan desgrazet inutila. Beia, eman nahi bai, Jose Ramon, eman zak, ire barrabilei lotuta de dio, da adarrei puntzulotik sartuta kaben sandioro eta San Quintin tapai gabe egosten jarrita. Santa Lutzita negozio egin nahi baiek. Beia eman biharrian, eman zak ire emaztia. Beia baina asko gehiago pixazek, eta kauen lahordiga kauen eta ire barrabiletako erpesa, Bix Vaporu bakin igurtzi eta kojonian. Kaldea kaka bustila aizi. Bai, tipula bixar ustela. Txerria izi de dio, urdezikina, putetxe bateko beko izara baino txerri guata zikina guaizkauen soz. Hortzak, bajinezilekin garbitzea baino zerri guaizi, pito xumurra, lepa beltzutzia, ipurdiko hile atravesatu zikina kaben sandiolo. Ez teke zertako balio. Zertako. Ez zertako ez. Atxualdek, bueno bai, galtza jetxi, lauan katan jarri eta biziketa apargatzeko beste ikastek balio, gurpila ipurdin sartuta hortzet da. Eta ire potro eta katiatuta, Jose Ramon, buztanme orzinfar del madarikatua, ipurdiko izerdiz betetako potua! Vale, Xumiel. Vale. Utziak, zopan topatutako potro ilezikina! Xumiel, vale. Azenario pito ustki ustela! Vale, Xumiel. Zartagik irtena! Flauta jalia! Bueno, lista, nik ustea da honekin, Jose Ramonek, nahikoa izango gula, Ta urrungoan bere koñatuari autoa hartzerakoan informazio guztia emango diola. Hauxe izan da beraz,
guztia trafiko saileko garraieko kudeaketarako zentrotek. Zizare pito okerra! Atxu alde! Atxu! Lasai, Jose Miguel, Lasai! Oinokak abustia! Arkaguze putza bigarren eskuko tanpa zaitzi! Bale, Jesucristo gure jaunaren bitartez. Amen. Zoazte jaunaren patean, eskerrak hainko egin. Barkatu. Beatu. Lasai hartu. Tontu.